Eta zuok badeko zue enologoran baten laguntza, edo tekniku tipoko beste laguntzaren bat, edo zeuetara egiten dozu ez, ba horre probak, edo hau gozo hau, edo zergi hau behar da hau, edo... Ze, klaro, gaur egun ja txakoline, ba, bueno, ba, mundu osora zabaltzen den ardau bet da, eta igual behar dau beste erabateko ezagutza bere, ez da? Bai, argi dau. Nik beti esaten dut, ni bodegeroa nazela. Gentiek igual pentsetan deu edo entzuten deu, ba, enologoak, bodegetan enologoak eitzen deuela lana, eta holanda, batez be, antolatu eitzen deu, ez? Eta neu bodegeroa naz. Nik enologoak esaten deuenaren arabera, ba, bueno, neure iritzi emoten dut, eta orain gehiago ausartuten naz iritzi emoten, ze, karo, hasieran, ba, bueno, nik izan aldutena da, guztetan jate, edo ez guztetan, gehiagorik ez. Eta, oin igual, ja urtiek emoten dotzue, Claro, ibiliaren porazu, zeuk bere asko ikasiko zendun. Bai, pilo bat, bueno, karo, ez nekien ezer. Bueno, zeu zer, baina beti laguntzaile, eta beti esaten dotzuena itxarote. Inon esanetara, ez da? Horixe. Eta bai, orain, eta gainera, urtiekaz bere, gero eta gehiago guztetan jat, txakolin mota desberdinek, probetie, zerdekon honek, zerdekon bestiek, jolastu apurtxu bet, ez, txakolinegaz, eta ez bakarrik, bueno, pues hau dau eta edan, ez, ba, jolastu eta barrein honek dinonagaz, besteak dinonagaz, kata itxuen egitea, eta baina zelan ez dakizu baltzadala, zein dan baltza eta zein dan zurtxe, bueno, horrek eusek dire politenak.